guztioi. Ikusten duzuen bezala, bakartxori entzun dio zuen bezala, garbi dago lanerako gogoz gatoz. Horretarako talde ezinobea daukagu, izaera anitzeko taldea. Espadu ezberdinetan aritutakoak eta prestatutakoak gara. Gure esperientzia eta gogoa, EH Bilduren proiektuari eskaintzea erabaki dugun jendea gara. Elburu jakin eta argi batekin. Euskal Gizartearen etorkizuna ezberdina eta hobea izatea. Eta helburu hori erdigunean, egingo dugunaren erdigunean jartzea. Izan ere, bost hilabetetan Madrilen argazki eta gerraldi asko ikusi ditugu, baina eduki gutxi mai gaineratu dira. Ezer gutxi hitz egin da jendearen kezka eta ardura eta arazo nagusiez. Eta horren ondorioak Euskal Herritarrok pairatu ditugu. Ez dira gai izan oinarrizko akordioak egiteko ez gobernu bat osatzeko ere. Eta horregatik, gure zalantzak eta pentsatzen dugu jende askorenak. Nola izango ote dira gai orduan, herritarrek behar dituzten akordioak eta sakoneko aldaketak egiteko. Nola herritar guztien eskubide sozial eta politikoak defendatzeko. Edo nola estatuan bizi diren herrien eta bertako herritarren erabakitze eskubidea defendatzeko. Madrigo kongresuan onintzak eta biok eman ditugu ilabete hauetan, zerbait oso argi atera dugu. Are argiago esango ze garbi lehen ere uste dut bagenuela. Eta zera da, Euskal Herria bildu ordezkatzen duen ezker soberanisten proiektu honek, ahalik eta indarrik zabalena izan behar duela, ahalik eta ordezkaritzarik zabalena izan behar duela, presentzia indartsua izatea, hori oso garrantzitsua dela. Madrilen erabakitzen direlako gauza asko, Euskal Herrian eta Euskal Herritarren gan, eragin handia dutenak. Hori horrela, Euskal Herria bildu indartsu batek, aukera izango du Euskal Gizartean eragina duten eta erabakiak hartzen diren esparru guztietan egoteko, baita Madrilen ere. Gaur hemen bildu garenak, EH bilduko ekipoa, lan eradoa Madrilera. Lan zehatz bat egitera, ez edozein lan, garrantzitsua den lan bat. Euskal Herritarren Interés social, eta político, deféndatse. Estos últimos meses en Madrid hemos sido conscientes, ONINZA y yo, de la importancia de la presencia de una Euskal herria Bildu fuerte, de la importancia de que el proyecto soberanista y de izquierdas de Euskal herria Bildu tenga una representación amplia. Y es que en Madrid se toman muchas decisiones que afectan a Euskal Herria y sus gentes. Es por ello que una Euskal Herria Bildu fuerte tendrá la posibilidad de trabajar en todos aquellos ámbitos que influyen sobre Euskal Herria y en los que se toman decisiones, también en Madrid. Los reunidos aquí, el equipo de Euskal Herria Bildu, vamos a Madrid a trabajar con una tarea concreta, pero de suma importancia: defender los intereses sociales y políticos de la ciudadanía vasca. Y a Huec, ezin beto erakutsi digute zer den Euskal Herriko emakume eta gizonen interesak defendatzea. Eta hori, herri ikuspegi batetik egitearen garrantzia. Eta egia da, denbora gutxi izan dugu lan hori egiteko gurekimen eta politika guztiak maiganean jarri eta garatzeko. Baina, denbora labur horretan, maiganean, ekimen ezberdina jarri alizan ditugu erakusten dutenak zein den gure asmoa. Pentsio duinak eskatuz, altzairu sektorearen defensa eginez, garraio publikoa denontzat aldarrikatuz, garoinaren itxiera eskatuz, frakin ez, ozen adieraziz. Eta aukera izan dugu beste batzuekin, Nafarroak onartutako amazazpilegeen aurka gobernuak ezarritako errekurtsoen kontra egiteko. Nafarroak bere hartzeko duen eskubidearen defentsan egin dugu. Ez digu askoz gehiagorako denborarik eman, egia da, ba. Eta erdibidean geratu da adibidez, Euskal Autonomia Erkidegoko legeen defentsa, tartean etxe bizitza legearena edo frakinaren aurkakoa. Baina ekainako geita seiko hauteskundeek lan horrekin jarraitu eta horretan sakontzeko aukera emango digute. Aunque hemos tenido poco tiempo, es verdad, para desarrollar todas nuestras iniciativas, el, desarrollo, el trabajo el desarrollado, realizado en este periodo de tiempo, nos ha permitido poner sobre la mesa diferentes cuestiones, cuestiones importantes, entendemos, para la ciudadanía, como son la defensa de unas pensiones dignas, como es la defensa de la siderurgia, la reclamación de un transporte público accesible para todas, el cierre de Garoña o la oposición al fracking. Y también hemos tenido la oportunidad de anteponer la agenda de la ciudadanía y hacer propuestas con otros grupos, haciendo una defensa conjunta. Del derecho a tomar decisiones de las instituciones navarras y así oponernos al recurso presentado en contra de 17 de sus leyes, presentado como no por el Gobierno español. Hay otras cuestiones que han quedado a medio camino, como es una iniciativa similar para defender las leyes de la comunidad autónoma vasca, entre las que destacaría dos, la ley de vivienda y la contraria al fracking. Las elecciones del 26 de junio, pues, nos dan la oportunidad. de continuar con la labor ya iniciada y también de profundizar en esta tarea. Horixe izan da Madrilen egindakoaren ardatz nagusia eta baita egin nahi dugun lanaren helburu nagusia ere. Euskal Herritarren agenda, Euskal Herritarren interesak babesteko neurriak hemen adostea, modu bateratu batean egitea hori, herri gisa egitea eta ondoren Madrilera eramatea eta bertan defendatzea. Eta erakutsi dugu nahi izan ezkero posible dela. Lan horrek emaitzak ematen dituela. Eta zer defendatu asko dagoela. Azken urteetan denok dakigu ze eskubide murrizketa pairatu dugun. Peperen agintaldea beltza izan da benetan justizia sozialaren ikuspegitik, eskubide guztien ikuspegitik, eta baita ere bake eta normalizazioan aurrera pausoak emateko gogoz eta irrikaz gauderon aburuz. Beraz, igoera irauli aldatzeko lanean murgilduko gara, ekainako gehi ondotik, aurretik egin dugun modu berean. Herritarrek bere etorkizunaren jabe izan nahi dutelako, gauza txiki eta undietan, guztietan erabakia izan nahi dutelako, eta guri dagokigulako horren defentsa egitea, baita Madrilen ere. Ekainako gehi taseko hautezkundeak beraz, balio behar dute, gure herria inpas egoeratik ateratzeko, erabakitzeko dugun eskubidearen inguruko aktibazioa bultzatzeko. Mugitu egin behar dugu ezin dugu geldirik egon. Euskal gizartearen gehiengoaren ametsak errealitate bihurtzera eraman gaitu, eramango gaituen bidean urratsak eman behar ditugu. Eta horretarako berriro diot hemen dagoen EH Bilduren ekipoa bereziki zerbaitetarako gogoz gatoz. Lanerako. Wogos, miieszkarz.